Aziko gara, Ukrainian zaitik gertatu den krisea, eta aziko gara, Ukrainian barneko kriseakin. Bueno, koloretako joltzak izan zian, bakizue, 2000 erran urtean hasi zian, Serbian, Milosevicen kontrako joltzatik izan zian. Koloretako joltzak izan zian, bueno, estatu kolpe modu batzuk, nolabait Errusia inguruko herrialdetan gertatu zian 2000 urtean Serbian, 2003 urtean Georgian, 2004 urtean Ukrainan, 2006 urtean Kirgizistanen, 2007 zehuzian Bielorrusian, 2008 zehuzian Venezuelan, sai hau ez dut lortu. Dia, iraultza mota batzuk non estatu kolpe bat, non metodologiaren gazte taldeak jartzean kalian, eta mezu zabalken hau da, korruptzioik ez, demokrazia gehiago, mezu oso eterioak, oso nolabait, nola zango dugu, lurrintxuak, definizioik gabekuak, erabiltzen dian aurreko agintarien kontrako giro bat sortzeko eta aurreko agintariak botatzeko eta praktikan agintari mendebal zaleagoak jartzeko. Eta norretik esan dut, zaiti diretatzen da holaz, demokrazia diez, bueno, oso lelo, bueno, edonok sinia dezake lelo hori, ja, bale, baina edonok sinia dezake lelo hori, baina besta gauza da lelo hori sinatzea eta besta gauza da lelo horren atzean talde bat antolatzea boterea lortzeko. Zer gobernak esaten badu, bale, ados, programa bat dago eta programa hau honi emakidak, hau da, kontzezioak ingo dizkiot. Eta hori gertatu izan da hainbat alditan, ba, ez du kontzezio nahi. Horrek esan nahi du, zude, helburua ez dela hori, baizik eta gobernua eraldatzea. Eta hori gertatu izan da, Serbian 2000 urtean, Georgian 2003 urtean, Ukrainian 2004 urtean, eta Kirgizistan 2006 urtean. Nor da zure atzean dagoena esateko, ez, nik lor dezaket zuk gobernualtzea. Laguntza bat akazu atzetik. Ozan, dia estatu kolpeak modu modernoan lortutakoak. Gainera gehienetan gertatzen dira hauteskunde giro inguru gertatzen dira. Baina, bueno, hori alde batea utziko dut eta hasiko gara Ukraineko krisiarekin. Bueno, esan bezala, ni oso positiboa nintzen 2015 eta 2016, eta uste nun, ez dakit izan bat dizuedan, baina uste nun Novorossian edo Ukraineko ekialdean sortu altzala estatu sozialista berri bat, edo sortzen ez pasan, bueno, Chavez edo Morales antzeko estatu bat, aurrun ez da sortuko eta orduan, ikusten duzue hau, Novorossia estatu berri bat, ezin kasu handirik. Bueno, zeti sortzen da Ukrainoko krisia? Ukrainoko krisia sortzen da, Matin? Buta, amaika rendia positiba amezez? Bio. Oi, Ukrainako krisia sortzen da, bi talde guztiz ezberdin daudelako Ukrainian. Hau da, Ukrainak independentzia lortzen duen urtetikan, dela 1991, Ukrainan daude bi oso ezberdina dien bi gizatalde. Zuek, hemen naparrik badago. No, ni ez. Bueno, Nafarroan badago historiari bat dela Xabier Zabaltza. Ea txuko irakaslea. Xabier Zabaltzak esaten zuen, Nafarroan zaitik ez dagoen, zaitik dagoen Nafarroan sistema politiko nahazpilatxura. Eta esaten du, Nafarroan irratatzen da gauza bat. Eta Naparroako foru erkidegoan, eta da, alde batzik dira gola, Napar euskaldunak, agian oso arroak dianak Euskal Herrikeko, bago Napar eta beste alde batetik gan daudelako Napar espainolak edo hispano-naparrak, eta hau ez da mespratxuz,
oso arro daude gaurak, bueno, espainolak izateaz, baina espainolekiko bereziak izateaz, bete, foruak eta. Eta zeretik ez dago foralismo edo napar nazionalismo bat. Ba, bai batzuk eta bebestek, bi gauzak beste dituzetarako, alde batetik hizkuntzak, euskerak edo erdarak, eta best, geografiak, batzuk Iruñatik iparraldea daude, Iruña eta Faia hori justo muga izan daiteke, beste batzuk eta Faiatik hegoaldea daude, baina baita ere bereizten dituztelako nola da, kode sozio-ideologiko ezberdinak. Hau da, Xabier Zabaltzan hitzetan, imposiblea da Naparroan euskaren alde eta itoitzeko urtegian alde gotia. Edo imposiblea da euskal jaiko, zuek agian ez dakizu ezaren euskal jai da, 2003an bota zuten gaztetxe bat Iruñean. Imposiblea da euskal jaiko gaztetxean alde egotea, baina aldi berean mesfidatizatea ba, ezker abertzalekiko edo euskara hizkuntza sartzekiko. Hau da, bi talde oso konpaktu daude. Hau bera gertatzen da Ukrainean. Matxin, bota pixkate aurrea. Ez, atzea. Ui, non utzi dut, berdin da. Bueno. Ukraineko mapa ikusten baduzue, badaude, hegoaldean batzu nagusitzen dira, ez da zen, eta beste batzu nagusitzen dira ekialdean. 2014 urte arte, batzu daude nagusi ekialdeko probintzietan, eta beste batzu nagusi mendebaleko probintzietan. Jun juten batzera, zedera, lehen ez dizuta, mairu garren diepo ortea. Hau, ez da soilik banaketa ideologiko bat, ez eta banaketa geografiko bat. Baiz eta baita banaketa geografiko bat. Orduan, 2004tik aurrea, hau, mendebaldearen zea, mendebaldearen ikuskean, nagusitu da Ukrainan, alde batea utziz, ekialdeko Ukrainaren ikuspegia. Claro, Lenin estatuak bota. Errusiera hizkuntza debekatu. Bota Sovietar armada gorriaren, hemen dugu armada gorriaren aldeko estatuak ba bota edo okupatzea bezala hartu. Claro, orduan ekialdeko ukrainarrek ez dute duen burua pozik Ukraina berri honetan. Eta hau bera gertatzen da 2014tik honea. Orduan, Ukraina barruan krisi bat egon da, krisi handi bat egon da intra-Ukrainara dena. Claro, Euromaidanek ekarritzun, Euromaidaneko estatu golpeak, 2014koak ekarritzun, hau mendebaldar, eta ez mendebaldarren, nabakarri bezita, mendebaldarren bertxeek erradikalenaren nagusitzea. Horri gertzen du, Ukrainer batzuek, Ukrainer ekialdeko batzuek, ba, Ukrainan oso pozik ez egotia. Oda, Ukraineko ekialdetar hauen desukrainertzea. Bueno, haue azaltzeko jumbarko gineke pixkat Ukrainer historiara. Zeratik gan daude bi Ukraina ez berdin. Karo, pixkat atzabako. Atza. Hau. Oi. Zeratik daude bi Ukraina ez berdin, bueno. Hemen oso historia luzea da, eta oso historia apasionantia. Baina, bueno, gauza asko azaldu behar ditugunez, ezka lotuko Ukrainako historian, esan dizuet, oso interesgarria da, baina oso neketsu izan ditugu baita. Bueno, hemen gerta daiteke gauza bat, eta da, Ukraina hitzak ez esan nahi du, esan nahi du mugako herrialdia. Hemen ez atzenena marka, mendebaldean. Eta mendebaldean badaude lur asko dira la marka Karolingia edo la marka Champañona, Champañago dukena edo la marka Milanesa eta
edo Espainiako estatuan badaude lur batzu dela Extremadura. Extremadura ez zen nahi du. Pues, la tierra extrema. La tierra extrema porque al otro lado están los moros. Bien. Ukrainek berdin ez da, Ukraina hitzak esan nahi du, ez da berzkuntzetan mugako herrialdea. Kraina bat badago Jugoslavian, Kroazia eta Serbian artean. Kraina, zer beste lehen turkoak zeuden. Ukraina zan, hau segutxe gora behatzen duen, hemen Polonia, hemen Errusia eta hemen Tatariaren lurraldia. Hori zan, Kifko Rus, zena Kifko Rus hemen erdi aroko estatu eslabia raman komuna desagatu eta, bueno, Ukraina ratzatu Ukraina estatua zan, Errusia estatu zan, Kifko Rus, ez gara sartuko diskizizuetan, ze bestela luzatu nuera. Baina, bueno, hemen gertatzea gauza bat, eta Kifko Rus desagatu arte Ukraina gehiena, gertzen da Poloniaren menpe. Gutxiena, Turkiaren menpe. Krimeako Tatariaren menpe. Orduan, hor esartzen da Ukraina hitza. Matin, jun, netza, piskate... Ez, aurra... Ose. Orduan, Ukraina ikusten duzen bezala urte horietan zen hitz geografiko bat. Hitz geografiko bat. Hau da, Ukraina da mugako herrialde hortan bizi, mugako herrialde hori eta Ukraina zen mugako herrialde hortan bizi zana. Zer gertatzen da 1648an? Ba, Ukrainako kosakoak jegitzen diala, erlijio ortodoxoaren alde, jegitzen diala Poloniako herrian kontra, Polonia katolikoa zala, eta egun paktatzen dute gutxi gora bera, nolabait, Errusiako tsarrarekin, autonomia bat, 17. menpean gaude. 18. menpean, autonomia hori, Errusiko tsar tsarinak deusezten du. Un pixu eta aurre dago? Aurre dago pixu bat? Hau da, epa. Hau da, Kifko Rus, ikusten duzu, ikusiko duzu Kifko Rusen barruan nola ez tan sartzen ez Ukraineko ekialde ez egoalde den hori, pixkat aurrago. Hau da, Poloniako herrigaitza muga, hau da, Ukraina, Polonia, zari pixkat. Hau da, kosakoak lortuko zuten lurralde hori, berdeska dagoen lurralde hau, berdeska dagoen lurralde hau, eta hemen 17. mendean sortuko zen Ukrainiar nazionalisten arabera izango zana esportu estatu Ukrainiar berria. Ikusten dut bezala, egoal eta ekiela guztia sartzen, jun pixkat aurreago, ez hau ez, pixkat. Bueno, hau izango zen kosakoen zera, kosakoen protestatu hori. Hemen, 18. mendean, Katialin handiak, hori guztu zuen, Katialin handiak goian ezkerrean, ingo zikin bi gauza, ale batetik. Konkistatu mendebaldea lur gehiago, Ukraina Errusiaren pinoan zat, baina beste ale batetik, deusestu protestatu kosako hau. Baina zerretatuko zen, protestatuko zako enten guzti hau ez dala sartzen. Guzti hau izango zen Turkiarri lortutako lurrak. Guzti hau sartuko zen zuzenean Errusiako imperioan. 18. mendean gaude. 18. mendean, Katialin handian arabera eta bere ondorengo tsarren arabera, hiru Errusia daude, Errusia handia, Errusia txipia, egurrengo Ukraina, bueno, egurrengo Ukraina ez, hau. Eta Errusia zuria, dela Bielorrusia. Bielorrusia, zaitik ditzen dira, Bielorrusia zuria delako eslabertzuntzetan iparaldekua. Zuria. Eta handia eta txikia ez tamaino gatik gan, baizik eta txikia delako zentruko Errusia, hau da, zentrua, Konstantinopla ortodoxoen zentru religiosoarekiko gertukoen dagoen Errusia, horretik txipia eta Errusia handia dela urrutiko Errusia. Bueno, berdintzaigu momentu enten.
Ez auk ez, atzea. Atzea, bizkan. Bueno, zer atatzen da, emeretzi erremenden, atzea gehiago. Pizkan bat aurrean, emeretzi erremenden gauza erratatzen, eta emeretzi erremendea da, lur guztietan, Europa osoan, nazionalismo mendea. Orduan, ukrainiar guztiak, ez ukrainiar gazparretu, nazio guztiak sentitzen dira eurak nazio diela. Eta gertatzen da bai Ukrainian, bai Euskal Herrian. Hau da, Euskal Herrian, jazkia soilik Gipuzkoa, edo soilik Napar, edo soilik Bizkaitar. Gara, batez ere euskaldun. Denek dugulako hizkuntza bat, eta denek dugulako ohitura bat. Forun gainetikan, legekoren gainetikan, noblen gainetikan, eskoden gainetikan ere euskaldun gara. Espainolek berdin. Espainolek asmatu zuten orduan, Espainian hainbat estatu zeudela edo hainbat konkista edo hainbat dinastia zeudela, baino herriak irauntzula. Espainol herria zala. Eta hori Espainian, Euskal Herrian, Frantzian, Alemanian eta baita Ukrainian. Ukrainian egotzean hainbat intelektual esaten zutena. Bueno, hemen, Errusia txipian egon dira hainbat herri, hainbat estatu, baina herriak egin du. Eta herria da bakarra. Claro, herria bakarra dela esateko esatia. Gugea Errusiar txipi, ba ez da politia ez, orduan esatea, ez eskizia Errusiar, ez eta Errusiar txipiak, ba ez da politia. Orduan, asmau zuten ordura arte izen geografikoa zena, hau da, Ukraina, hau da, mugako herrialdea, asmau zuten izen nazionalizatea. Ez, gugea Ukrainar. Legitimade guztiakin, eh? Hemen ez gaudazaten Ukrainar herria ez denik existitzen. Eta ez dugu esaten Ukraina herria asmakuntza bat denik. Bueno, bai, asmakuntza bat da. Baina ingeles herria, ungariar herria, itali herria eta euskal herria bezala. Herri uste dira asmakuntza. Denak. Ukraina herria egin baten baita den. Baina, bueno, oinarri batzu baditu. Bueno, bale. Eta orduan, intelektual hauek, ba, bueno, Shevchenko, Antonovich, eta bar, Kostomarov, eta bar, ez dute. Ez, hemen herri bat dago beti egon dena. Eta orduan, ordu arte izan zena, nola baita esateko izen geografiko bat, bihurtu zuten izen nazional bat. Pasazien, Errusiar txipi izatetik Ukrainar izatea. Legitimade guztiekin, hemen ez daude, hori zertzeik. Zerretatzen da? Matien, kumpixo baten horra. Zertatzen da, kao, hemen, barra, ez, atzea pixkat, kao, eurak, oinarritzen badia, Rus estatuan, Kiefeko Rus estatuan, eta estatu kosakoan, ekialde hegoalde hau, geratzen dela, Ukrain, Malorosia, kosakoen estatutik, at pixkat. Eta horrek dakar pixkat, gaur egungo Ukrainiako krisia. Zergatik jende guztia usartzen da Ukrainian? Hau da, irautza sozialistan, ostian Ukrainiar estatu sovietarra sortzen denean, sovietarra batasunan barruan, batzun hainbat republika eta horietako bat zen, Ukrainiar estatu sozialista sovietikua, eta bertan, biltzen dutelako arko guzti hau. Hau, 1922an eta hau kruserrekin 54an. Zertatzen da, jende guzti hau Ukrainiartzen dela Sovietar Estatu Sozialistaren barruan. Beraz, jende guzti honentzat Ukrainiar Estatua edo Ukrainiar identitatea legitimoa da, bai. Ba, legitimoa da, kontestu sovietar batean. Zau, Jo,
Claro. Jende guzti honentzat aurretik Ukrainiar getzianak, Ukrainiar bilagatzen dira, Sobietarretasunan sartuztean, eta beraz, eurentzat Ukrainiar identitatearekiko oholtza, zubia da Sobietar estatua edo Sobietar Sobietar, zera, Sobietar kontestua. 1991-tik aurrea zerretatzea, 1991-an Ukrainian gehiengoak ematen dula Sobietar Batasuna aurrera egiteko aldeko botua, baina Sobietar Batasuna desegiten da politikoki batzuek eskua eman eta Sobietar Batasuna desegin zuten arte. Hau da, 1991-tik aurrea Ukraina independentea da, herriaren parte batek oso argi ez duenean independentzia hori. Oso argi ez duenean, horrek ez du esan nahi kontra daudenik, ados. Baina parte hori ukrainiarra da, nolabait kontestu, ez kontestu nazionalista baten barruan baizik, eta bai kontestu sovietar edo sovietarzale baten barruan. Orduan, 2014-tik aurrea, gobernu berriak esaten badu, ez zeate, claro, Sobietar Batasuna da okupatzailea da, gaiztua da, menperatzailea da, anti-ukrainiarra da, ez da gizeta bakein hor, jende guzti hau, lehen esan dizuena mapako eskualde guzti horietako jendea, sekula horren horretik ez dela, ez Errusia ekipian partizan, ez Madagoson partizan, ez Hetmanaton partizan, ez Ukrainiar nazionalismoak eren zuen edo sortarazi edo kimutu zen eskualetako parte izan, jende uste horrek esaten duen, bueno, baina, ba, Ukraina bada zeuzer antisovietarra, 2014-an aurre erratu izan dela, barduan guztia Ukraina. De hecho, aurre atiatzen badezu, aurrea, hemen, ikusteko 1945-eko mapa hau dela Ukrainako Errepublika Sozialistako mapa bat, mapa etniko bat, guztetan zuen, Ukrainiak hemen daude berdez markauta. Beltzez, judutarrak, eta pastel kolorez errusiarrak. Ekialde hemen egualde honetan, jende gehienak, bere burua errusiartzat zuen, hemen ikusten duzen bezala. Mapa honetan, mapa hau errepikatuko bagenu 1980-ean, seguraski, hemengo jende gehienak, Ukrainiartzat izango zuen bere burua. Bale, baina Ukrainiartzat sovietar kontestu edo baten barruan. Ez precisamente anti-sovietar kontestu baten barruan. Ez precisamente anti edo Ukraina errusiarekiko kontrako kontestu baten barruan. Beraz, hemen ikusten dugu bi ikuskera ezberdin daudela Ukrainiaren naziotzaren inguruan. Bueno, hau parte hau gauta. Gende, esplikatuko dugu Euromaidana zertzan, Euromaidana izan zen, estatu golpe bat, 2014-an nagusitu zena. Euromaidanak izan zuetan bi implikazio. Barretu, galtzen nahi zate? Ondo zaudete? Ondo zaudete, ez? Bueno, hau lotuko dugu hasierako asuntuakin. Lotuaka Euromaidaneko kolpeak hasierako asuntuakin, baina baita ere Ukraina barneko kreseakin. Bueno, Euromaidana izan zen estatu kolpat, zeratik sortu zen Euromaidana. Bueno, Euromaidana sortu zen 2013-an Ukrainako orduko presidenteak Viktor Yanukovychek izan zuelako ezetz sinatzia Europar Batasunarekiko elkarkidetza paktu bati, ezkidetza paktu bati baizik eta elkarkidetza paktu bati non eskatzen zitzaion. Zuk gutxi zigentziak emateari zure industria nazionalari eta gainean jarri bidesariak Errusiari. Bueno, gusten badugu Ukraina eta Errusiaren arteko geografia, ba, mugan kilometrosko daude, hori esan du Ukrainako enpresa askok harremana dutela Errusiako enpresa askoekin.
Ukarriko banen hemen muga bat, hemen urratxu eta azkoitin artean, bueno, muga politiko jartza bat dago, baina urratxuko dendek zeu aski azkoitin nintzuko dute dendak hemen saltzeko, eta azkoitiko dendek urratxun zalduko dute, bueno, ados. Eta esaten bai dute, bide zaila jarri behar dugula, zuz. Erokidea bat da esatea Ukraina di, bide zaila jarri behar dituzula, guze. Eta erokidea bat da esatea baita ere, paktu hau sinatzeko behar duzuela Errusiarekin moztu eta gainera rekortea jarri industria nazionalean. Bueno, alde batetik hori zeon, da duen Janukovic presidenteak esan zuen ez zula paktatuko. Ben, eta ez zuen paktatu. Orduan, hasi zen pixkat, jendia aurka bezala, aurka protestatzen, Europa izan aitzula, eta, bueno, ba, Kiefen protesta handiak gertatzen hasi ziren, gobernuak ere etzun modu honean erantzun, errepresio oso gorra ekarri zuen. Euskau da, aspaldi nuen PowerPoint bat, behaz, ez da oso PowerPoint egokile. Bueno, geli pixkat, paratu, pixkat atzea bueltatuko, eh? Hau da, alderdi komunistaren atzea bueltatuko pixkat. Hau da, alderdi komunistaren boto kopurua 2012an, Euromaidanan krisian, baina bi urte geroago, bi urtea egin hau, ikusten batzue, indartsua da, hegoalde eta ekialdean, eta oso ahula mendebaldean. Hau da, alderdi ultranazionalistaren boto kopurua 2012an. Ikusten duzuen bezala oso indartsua da mendebaldean eta oso ahula, zentroen ez da importantea, oso ahula ekialde eta hegoaldean. Beraz, bi Ukrainak hemen gerra ikusten dira. Hau erakusteko bakarrik izan zuen. Bueno, Euromaidanen egin segituko dugu. Ez, zuen bakarrik aldatzeko ega puto hori zehazki izan, nolabait, bi kultura hori arteko talka ezartzen duen muga, edo hori bueno, afarroan eta faia izan diteken bezala, hori gaur egun horrela irudita ezak. Bueno, mugak sekura ez dira ezaten kultur mugak. Kiak, ze Iruña aldean, naparroan Iruña herrian badaude, badau, pulo altasun handi bat, baina bai, praktikamente Ukrainan bi partez oso, nahiko ezberdin. Hau, mapa gerritutu ezaltzeko, esan bezala PowerPoint hauein un aspaldi eta ez dago oso arrokotua, ez dago oso arronatua, baina honek ezaltzu pixkaten nola da noi. Bueno, Euromaidanen krisek egin duazen, eta Euromaidanen zerati gertatu zen. Bueno, protestatzeko arrazoiak bat zeuden. Protestatzeko arrazoi asko zeuden. De hecho, Ukraina zen, Sovietar Batasunaren barruan, estaturik pobreena. Ez, estaturik aberatxenetakoa izan dakua, pobreena bihurtutakoa. Egil. Horra. Bea. De hecho, hemen ikusten duzue, Ukrainiko populazioa, 1900, eta 1991tik aurrera urdinez, hau da, Sovietar Batasunaren erori ostean, nola erori izan. Nola erortzen den Ukrainiko populazioa. Eta hau da mapa bat, hau da grafiko bat ikusten dena, nola azten den BPG per capita 1992tik aurrera. Eta ikusten da, Sovietan, Errepublika guztien artean, Ukrainiana gutxien azten dena. Norretik esan dago du, baina mapa hau ez da bintzak, guaz, abiz, Kazakhstanek petroloa daka, eta horrek BPG-en inflatzen du, bueno, bai, egia, baina Bielorrusia izan da, Ukraina baino askoze pobragua, askoze emaitza hobeak izatea, guztien normala ez da, guztien normala ez da. Bueno, zerretatzen hemen, ba, Ukraina 1991tik izan dela estatu bat oligarket bazka izan dana. Oligarrien bazka izan dena. Eta oligarria zeuden bai partidu nazionalistetan eta bai partidu errusiar zaleetan. Bietan. Eta
De hecho, Ukrainiako partidu ezberdinek askotan erratzen zen, eh? Oligarka batek inpaktua egin eta oligarka batek esaten zuela, baina no, zu ezerrenetan, nik amar, hogei, edo goita amar diputatu sartuko ditut, zure partiduari dirua, kampainako dirua ematen turke. Hau errusen erratatu izan zen, baina errusen, 2000 urtetik aurrera, Putin gobernan jartzetik aurrera, nolabait oligarkei balantza jarri ziren. Hori Ukraina zen egiten, Ukraina izan zen oligarken bazka, mende bat zale gobernatu, Errusia zale gobernatu, segurako estatu, bueno, lapurreta, sakeo, zakurak eta estatu izan zen. Beaz, harrigarria da Euromaidanen hainbeste jende ateratze kalea, ez da harrigarria. Ulertu beharra dago. Berrun mila, bostu mila pertsona kalean, Kiefen, zapatu igande batetan, ez da gauza bat fasistek soiz hartzen dutena. Ez hori ulertu beharra dago. Ulertu beharra dauden bezala bat fenomeno sozial. De hecho, Novorrosiako presidente batek, Alexander Zaharchenko, Donetskeko Herri Errepubliko presidenteak, gerran, 2005-an, esan ziren Ukrainiako soldatu batzuei, presoineko soldatu batzuei. Baina, Euromaidanen eta zinaten, independentzen alde, oligarkien kontra, demokratzen alde, lelo horiekin alde, guton bazen, lelo horiekin, ados gaude, bat egiten dugu lelo horiekin. Baina ez gertatzen da, guk Donbasen lortu degula, lelo horiek egikaritzea, eta zuek Ukrainan ez dezutela lortu, zuen mugimenduaren buru, beste oligarka batzuk edo fasistak zeudelako buru. Bueno, Euromaidanen gertatu zen ziren hainbat gauza, eta da, bata, mugimendu zabal horren buru jarri ziala Yanukovych beste oligarka bat zena, be kontrako oligarkak, hau da, bere negozioaren parte egin ez duten oligarkak. De hecho, Euromaidanaren osteko gobernuan buru zianak izan zian buru izan zian aurreko oligarkian klase politikoko kide guztiak eta hemen ikusten dituzue argazkiak. Hau gizten izan dira Euromaidanen osteko gobernuaren kide. Eta hemen ikusten dituzue bakoitzak zenbat aberastasun duen. Bien, hori alde batetik. Eta beste alde batetik beste hau zarratu zen. Euromaidana hasi zena koloretako iraultza bezala, bat 2013ko azaroko bukaeran, batez ere naziek hartu zutela indarra eta iraultza horren, iraultza, komatxoen artean. Bueno, iraultza zango dugu, azkenean eskuiniko iraultza zen, baina, bueno, iraultza bezala tratatu aldegu, zen masan mugimendu bat izan zen gobernuan kontra. Iraultza horren buru eskuindar ultrak jarri ziala txokeko indar bezala. Beraz, behin, Yanukovych kanporatuta, hau da aurreko presidente Errusiar zalea edo kanporatuta, indarrean jartzen dianak alde batetik dira aurreko ordenaren jarritzaileak, hauek, oligarkak, eta beste alde batetik elementu berri bat diala ultranazionalistak edo fasistak. Ultranazionalistak edo fasistak, zeintzuek, eurentzat, aurretik esan deguna, Ukrainako ekialde hori, ba bueno, ekialde sobietar zale hori bigarren mailako herritartzat dutenak eta inposatu dutena programa bat non neoliberalizazioarekin bat etorriko zana
herrialde edo eskualde hortako memoria historikoa zokoratzea, oda, Sobietar Armadaren memoria zokoratzea, Leninen estatua botatzea, Errusiar hezkuntza ahalik eta gehien zokoratzea eta debekatzea, bueno, debekatu zuten dute debekatu, kalean hezkuntza pitzikita debekatu zen delako, baina, bueno, administrazioan debekatzea eta bar, eta beraz, bi Ukrainen arteko zanga handitzea. Hori alde batetik. Beste alde batetik, eta hau, itzuliz, itzaldi hasieran esan dudanera, hau da, krisi geopolitikoarekin zerikusia dakana. Ez ez, bestalde, bestalde, atzea, atzea. Atzea, atzea. Hor, gedi. Bueno, hemen zerratatzen da. Gertatzea gauza, eta da, Euromaidana zeinek egikaritu zuen. Bueno, egikaritu zuen alde batetik oposizioak. Lehenuko bitxekiko oposizioak. Egikaritu zuen herriaren parte handi batek. Egia da, jende asko zegoen protestan, eta egia da, protesta horrek arrazoi batzuk bazituela. Ez dugu ukatuko. Ez dugu esango dena gaiztoa zianik. Baina, gertatu zen beste gauza, eta da, mendebaldeak bi gauza intzituela. Alde batetik, protesta horiek auspotu, zenik ez dut imaginatzen hemen urratxuko gaztetxeartako balitz bihar ertzentzen kontra Putinin embajadore batek ertzea una pastelak ematia itxelen dagoen daudenei. Eta beste alde batetik, mendebaldeak egin zuena izan zen. Armez josi paramilitarrak eta paramilitarra hau da, orduan oposizioan zeuden paramilitarrak, eta otxaiaren hogeian, nolabait, xok doktrinaren bidezko estrenak toki bat prestatu zuten. Hau, 2014ko otxaiaren hogeian, gertatu izan zana Maidanen, izan zan, hainbat oposiziokide hilak hartu zianak, momentu hortan poliziari botazi zitzaioen errua, baina gaur egun, badakigu eta hau ez dut nik esaten, esaten du BBC-ek dokumental baten arabera, Britaniar Telebistak, esaten du Italiar Telebistak, eta esaten dute balistika ikerketek, tiro horiek ez zituela poliziak egin, baizik eta oposizioak berak kontrolatzen zituen eraikinetik kan inzituztela tiro horiek. Otsaien hogeian erratu zen hau, otsaien hogeita batean, itun bat egon zen, Janukovic eta oposizioan hartan, eta bueno, Janukovic egin zuen. Bueno, nik kenduko poliziak efetik, zuek kenduko dituzten manifestariak okupatzen dituzuen tokietatik eta eraikinetatik, eta hauteskundak aurrekotuko ditugu, eta bueno, ikusiko dugu noki daztiko duen. Hori 2008ko otxaiaren hogeita batean. 2008ko otxaiaren hogeita biko gau horretan, paramilitar batzuk igozian zerera, igozian Maidango holtza, zan ez guk ez dugu hau nartzen, guk ez dugu nartzen, guretzean datorrenak, jarrai gaitzan, eta orduan, ez da ustu zutena okupatu zituzten erekinak, bezi eta erekin berriak okupatu zituztela, eta hau da, parlamentua egun hortan, otxaien hogeita bian, 2008ko otxaien hogeita bian, eta orduan hartu zituztela eraikin ofizialak eta nolabait presidentearen destituzioa behartu zutela modu ilegalez. Modu ilegalez izango dugu zeratik. Zerra, hau da, presidentan orduko Janukovicen aldeko parlamentariak saiatzen parlamentuan sartzen ditzioten uster. Zerra, hau da, parlamentua Euromaidanen estatu kolpean ostean bozkatzen ikusten duzuen jende maskaratua hor mehatxatzen, zerra. Bueno, zeratik ez zan legala botera aldaketa hori. Alde batetik,
Ukraineko konstituzioa aldatu dizutelako une hortan. Konstituzioa aldatzeko beharrezkoa da parlamentu konstituziogile bat deitzea eta parlamentu konstituziogile horiek referendum bat esatea, ados. Hori zuten bete. Konstituzio berriek esaten zuen. Konstituzio berriek esaten zuen, ilegalki jarritako konstituzio berriak, esaten zuen presidentea kanporatu altzala parlamentarien hiru laurdenek baiezko ematen bazuten balin eta ikerketa batzorde batek bla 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 bla. Bueno, ikerketa batzorde ikertza ditu, egun hortan da konstituzio aldatu eta egun hortan bozkatu zuten presidentea botatzea eta giro hortan, ikusi duzu ez giro zen, bota zuten presidentea ez gehiengoz bai, baina ez eskatzen konstituzio berriak ilegalki jarritako konstituzio berriak eskatzen zuen hiru laurdenez. Hau da, 450 bototik 329 behar zuten, ez zuten lortu, 329 lortu zituzten gile horretan. Hau da, guztiz ilegala izan zen, botea aldaketa hori. Eta gainera jarri zuten gobernu berriak, gobernu transitorioa antzaganez, ze aurreko egunan paktatutako itunan arabera gobernu berria behin-behiniko gobernu izan zen, gobernu berri horrek aprotxatu zuen indarregoera lege antikomunista eta anti-Errusiar guzti hauek sartzeko Ukrainean. Hau da, Errusiar hizkuntza zokotatzea eta ba, dekomunizazio legea, de hecho 2014koa da. Dekomunizazio legean arabera Ukrainean ilegalak dira alderdi komunistak eta komunismoari egindako goratzarre guztiak. Hau da, gaur egun, gaztetxe hau, Ukrainean ilegala izango zen izako hori dakarako. Zor, polizia eta hori dut zen, eta hori dela gutxi zera bortzu da martxoan sortzia. Martxoan sortzia, Ukrainean. Ilegala ez da, zetzien ausartu legez kanpo jartzea, baina jaiko susmarri bada. Zeratik, martxoan sortzia darako jai sovietar bat. Eientzia sovietarra. Bueno, segituko du aurrea, orduan, hemen badaude Ukraina berrian bi bektore. Alde batetik bektore neoliberala eta beste alde batetik bektore ultraeskuindarra. Bi bektore, nolabait, ekialdean onartuak ez dianak. Bi bektore ekialdean onartuak ez dianak. Bueno, alde batetik, ekialdeko matxinadak bi kolore hartu zituen. Bata, 2014an, martxoan, Krimea separatu zen, Ukrainetik eta Rusia batu izan. Krimeak autonomia zekan, 1991an, lortutako autonomia. Krimean, bueno, euren nahia Rusia rezata zen. Zerretatu zen Donbasen, zerretatu zen Ukrainiako ekialdean, Krimea zen Ukrainiako ekialdean. Bertan, ez zuten berez, Ukrainetik berezi nahi, ez zuten berez Errusia batu nahi eurek burua Ukraina erratzat zekaten. De hecho, Matin, jarri dezakezu aurreneko zea? Asiakoa. Vale, de hecho, hemen fikatzen bat zeate, Ukrainako ekialdeko lehenengo protestetan, eta hau da Kharkov, Kharkoveko Leninen estatua, eta hemen da herretarik Kharkoveko herretarik Leninenko estatua babesten, ikusten bat zute lehenengo protestetan, Euromaidanen aurkako lehenengo protestetan, Ukraina errusofonan edo Ukraina errusiaren komotxoen artean jartzeko. Baina horrien artean, Ukrainiar zer geratzen zian, Ukrainiar ikur geratzen zian, eurak lehen momentu hortan, edo protestak hartzen ziren hortan, ez zuten eskatzen banatzea bezik eta nolabait federalizatzea edo autonomia bezalako zerbait Ukrainian barruan. Errusiak sentitu izan du 2000 urtetik aurrea, betxo Putinek bere burua hartzen zuen oso mende baltzaletzat. Putin gobernu etxizenean 2000 urtean,
2001 urtean Britania handiko kanpo ministro izan zen Putinin. Aizu, Errusia NATO sartzea, zen moz. Erdi burrometan eta erdi zioetan, eta Putinik izan zu. Eta zetik ez, gu mendebaldekoa gara, ez, Europa gara, zetik ez. Ez zan ezartan geratu, ez zarako eskaera solido bat izan. Baina hortzegon Putinen nahia hortzegon, bueno, ba, gu mendebaldekin. Por cierto, ez den lehen aldia Errusiak NATO sartzeko keinu egin zuna, eh? Sovietar Batasunak 1954an eskatuzun ofizialki NATO sartzea. Hemen gertatzen dira hainbat gauza, daudela bi logika. Hada, mendebaldea ekialderantzko edapena. Itzanean hasieran esan dizuet. Mendebaldea saiatu zala, ba nolabait esku hartzen. NATO sartzen Sovietar Batasunako mugakide dien Errusia mugakide dien herrialde guztiak. Hori logika bat. Eta bestale batetik Errusia logika. Errusia logika izan da beti Europaren plan integratu bat sortzea. Adibidez, ba, oste inertzia, alde batetik, beste Putinen menpe, Errusia sartu zen osten 2004an, eta sartu zen Europako Kontseiluan 2007an. Hau da, esaten denean ez, eske Errusia beti izan da, Putinen menpe izan da potentzia eurasiatiko bat. Bueno, egia da Eurasiako ekonomi ituna sinatu zutela 2012an, baina sekula ez diote bizkarreman Europa integratuaren politika bati Errusiak. Osea, oantxe botako dute Errusiako Europako kontseilutik, bai oantxe, baina 2007an sartu zen Putin presidente zenean. Hau da, hemen bi kontzeptu daude. Zer da Europa? Da, Europa da, Europa mendebalde handitu bat, hau da, Europa mendebaldearen erakuntza bat, Errusiako mugen arte, eta orduan Errusia ez da Europan parte baizik eta da asko jota parte baldintzatu bat, edo Europa da Europa osoa. Lisboatik udaletaraino edo Vladivostokeraino. Errusiak esaten duen bezala. Bi kontzeptu geopolitiko horiek talka egiten dute. Noski, NATO, dena, aliantza, hasieran defentsibo bat, baino NATOren leloa zen zen jankiak barruan, errusiarrak kanpoan eta alemaniarrak azpian. Hoi zen da NATO leloa. NATO bilakatu zena 1989-tik behintzat aliantza defentsibo bat izatetik ofentsibo bat izatea, ze Jugoslavia bombardatu zuten, Jugoslavia NATO kidetzena bombardatu zuten nazio batuen baimenik gabe, eta Jugoslavia gainera zen Errusian oso laguna. NATO eratzen bada Ukraina arte, orduan ari gara Europa Bruselo-zentriko edo Europa Mendebal-zentriko baten barruan, zeinek talka egiten duen Errusiaren zeakin. Errusiak hemen 2007-2008 aurrea Putinek, lehen esan dizuet Putin 2000 urtean, ba, NATO sartzea den, ba, bueno, ba, belarren ez zela ingeski egiten. 2007-2008 aurrea politika aldaketa bat du Errusiak. Zeatik, politika aldaketa hau gertatzen da, bat gauzagatik, alde batetik, ikusten duelako Errusia beti hartzen dutela baldintzen barruan, hau da, bai, guztuekin paktatu, bai, baino, hau da, Errusia beti dela estatu bat baldintzapean dagoena, eta hau esan dizuet, honek lotuaka, itzaldi hasieran esan dudan, gerra hotza galdu zuten, baino, bai, baldintza idatzirik gabe. Osea, ez itzaren Errusia eman, ez da amore mateko baldintzarik ere. Eta arduan, nolabait ikuste dutela, Errusia ikuste zuelako bere burua, baldintza benpe bezala. Bigarrenik, ikusten dutela, mendebaldeak bere baldintzak unilateralik inposatu nahi dituela, eta hau gertatu izan zen Moldavian 2008an eta Georgian 2008an,
Eta baita ere ikusten dutelako Europa osoko instituzioak, adibidez OSCE, ahulduta geratzen diala NATO-ren menpe. Orduan, 2008-tik aurrera, Errusiak hartzen du beste politika, esan nahi dugu, nazionalago bat, edo ez bakarrik dauden arauak betetze hutsaren aldeko bat, baizik eta dauden arauak moldatzen aldeko politika bat. Beraz, hemen, alde batetik, ikusten dugu potentzia nagusiak, eta arauak aldatu nahi dituen potentzia. Potentzia nagusi bat, jokatzen duguna, gainera, logika oso belizista batetan, oso, ingelesek esan dituen bezala, hokish, nola zaten, belatz logika batetan, belatza bat egizu ezer denez? Bai. Ba, belatz logika batetan, eta beste potentzia bat, gainera, aurreko arauak desafiatu edo moldatu nahi dutenak, ez desafiatu enbestez Putinek azkenean baki bere gaza saldu berdiola mendebaldeari. Bueno, hemen egoera honetan heltzen gara 2022. 2022an NATO-ren politika da open doors politika, hau da, ate zabalen politika. Bueno, ya bukatzen hasiko naiz, ya ne kausat, Ate zabalen politika. Eta hemen gainea badugu beste talka bat. Talka da. Herrialde bakoitza, soberania osoa du bere segurtasun. Gainean, segurtasunaren gainean definitzeko, hau da, herrialde bakoitza soberanua ote da erabat bere segurtasuna nolako izan behar den esateko, edo soberan edo segurtasuna integrala izan behar da. Hau da, inok ez daka eskubiderik beste herrialdeen segurtasuna arriskuan jartzeko. Claro, zuk imaginatu hemen aurreko etxeko horrek jartzen ditula leioan metraiadora bat lapurrek esartzeko on apuntatzen. Claro, soberanoa da, bere etxean dagoelako eta ez duelako lapurrek esartu nahi, baina gau, gaztetxeko kideak ba, mehatxatuta zentuko zen, onak apuntatzen nahi da metraiadora. Claro, orduan, soberanoa da realde bat naton sartzeko edo horrek dakar beste realde baten soberatu notasuna urratzia. Ben, honek berotu zuen egoera 2011ko abendu eta 2022ko urtarrilaren artean. Zeratik berotu zuen egoera alde batetik, NATO-ri komunizitzeroko lehen itzaldi hasieran esan dudan bezala, Errusia, bai, Europa mendebaldetik moztea, eta bai, Txinaren gandik moztea. Eta hon berrik egon dela 3 minutu esan dut, NATO-ren helburuetako bat zein den, Errusiarrek kanpoan eta Alemaniarrek azpian, hau da, Alemaniarrek gurekin. Gurekin baino txindik esan gara. Bien. Orduan, Errusiarentzat onargarria da Ukraina, NATO kide den Ukraina euren mugetan ez da onargarria. Beste gauza da, hori ekiditzeko beste modu batzuk topatu aldituen. Bien, hemen egon zen mezu trukarketa bat 2022ko otsailean goatzen duzue, nola El País egunkariak eta zituen dokumentu batzuk bai Estatu Batuen Defentsa Departamentuenak eta bai NATO-renak esan ez zer erantzun emazioten Errusiari, eta erantzutak izan zen, zuen tropak Krimenatik kanpoa, zuen tropak Donbasetik kanpoa, eta zuen eta gure arteko kezkak konponduko ditugu NATO-Errusia foroan. NATO-en erantzuna oso gorra izan zen, Estatu Batuena ezen gorra, Estatu Batuena ezen zen gehiago, zertaz kezkatu gauden, zertaz ez gauden kezkatu eta horreta bada. Errusiak erantzun zion soilik Estatu Batuei eta ez NATO-ei. Eta zan,
Bueno, ba, zuek nahi bazue guk kentzea tropak gure lur soberanotik, non ari garen maniobrak egiten, zuek kendu, zuen tropak, Baltikoen errealde Baltikoetatik, errealde Baltikoetatik, aizate Errusia mehatxatzen. Beste alde batetik, Krimeako gehienak erabakitzen Errusia izatea, eta guk autodeterminazio eskubide hori bermatzen dugu, eta Donbasen gertatzen ari dena, da Ukraina barruko krisi bat. Eta hori konpontzeko badago Minskeko akordioaren ezea. Hori esan zuten otsailaren 17an. Nik otsailaren 14an eman nuen hitzaldi bat zestuan. Otsailaren 18an eman nuen beste hitzaldi bat Azpeitian, gertu dago. Eta bietan esan nuen. Ez da gerrarik egongo, eta inkluso ez da Errusiaren aldetik errepublika hauen aintzatespenik emango. Zestuan otxeien 14an, Azpeitian otxeien 18an. Ez nik hau esan behar dut, nik hanka sartu nun, baina esan behar dut hanka sartu nula. Ez hanka sartu nun, baina... Eske, hanka sartzen duenak esan behar du, nintzat komodena esango zan, ez nik banekin. Ez enekin. Bueno, ze, hanka sartu nuen nik, baina nire defentsan esan behar dut, hanka sartu genuela askok. Nik eta beste denok. Osa, esan dizuet, 18an Azpeitian hori esan nuen. 17an izan zen, Errusiaren erantzuna, zehai, nola esango dut, estatu batu izan ez, Minskeko akordiak indarran daude. Nik gongo gune esan, 21an, Errusiak onartzen ditu Donetskeko, aintzatezte ditu Donetskeko eta Luganskeko errepublikak, baina ez bakarrik de facto kontrolatzen dute lurretan, baizik eta de jure konstituzioan, de jure agertzen dian zetan, mugetan, eta horren, ondorio logiko bezala, antzatezpen horren ondorio logiko bezala, otxeien 24an, ba, operazio berezia hori edo gerra, ba, gerra ditugo diogu, eta ez gara ziko hemen mengele egiten, gerra deitzen du. Zer gertatu zen, otxeien 17 otxeien 21etik aurrera. Eta hemen sartzen gara ja, azkeneko partean, eta pedo dut laburra izatea. Bueno, azaldu dugu, zerkera eman zuen konfrontazioontara. Azaldu dugu baita ere konfrontazioontara zerk eman du kanpo harremanetan NATO eta Errusien artean eta baita ere konfrontazioa barne harremanetan. Ukraina eta Ukraina ekialdeko Donetsk eta Luganskeko independentisten artean bi konflikto horietara zerkera eman zuen. Eta zerk egiten ditu bi konflikto horiek erkatzea eta erkatze horri Errusiak erantzun biolento bat ematia. Bueno, esan dugu, 17an, Errusiako haindik esaten zuela Minskeko akordioak. 21an, Errusiak esaten du, ez, bi errepublikauek independenti izan berdia, eta gaina bere mugetan. Oda, zer gertatzen da, 17tik 21a. Bueno, gertatzen dira zenbait gauza. Aparte, hor presio bat dagoela, eta esan dizuet Errusiantzat onartezina zala NATOren ekialderako edapen hori Ukrainera arte heltzia. Aparte, gauza batzu gertatzen dira. Bata, Donbasen eskalada bat dagoela. Zuek fijatzen mazete, osteren, eta oste edo ez la euskeraz, Organization for Security Cooperation in Europe, Europako lankidetza eta segurtasun antolakundea. Ostek edo ez lak zuetena monoteorizatzen zituen erakundeak, esaten zula, otsaien 17, 18, 19, 20an, eskalada oso handi bat gertatzen ari zela Donbasen. Eta eskalatzea hola, Ukraina armaden partetik. Oantxe bertan hartu dira dokumentu batzuk, Ukrainaren armadarenak,
esan ez, Donbaz, bost egunetan konkistatu bertzutela otsailean. Nik ez dakit dokumentu horiek egiazkoak dien edo ez, ze gerra propaganda alde bat egitik eta bestetik dago. Nik ez dut hemen eskua sutan jarriko. Osa, txitsi buruntzea ez du botako eskua, eh? Baino, egia da, eta hau faktuala da, eta ez lak esan du, eskala bat gertatzen ari zala. Bueno, ez dakigu eskala da horrek, beste zerbaitea ematen bazuen. Bigarrena. Bigarrena da, hogeita bateko, hau da, errepublikak gaintzatetxi zuten eguneko Errusiako segurtasun kontseiluan goi bilkuran politikari batek esan zuen, Dimitri Kozak esan zuen. Eske, Errusiak, edo ez, Mendebaldeak nahi zuen Minskeko akordioetan aldaketa bat gertatzia. Aldaketa bat, aldaketa bat planteatzen dute. Eta gainera, Macronek Putini momentu batetan esan zion Mendebaldeko potentziak Ukraineko gobernua babestuko dutela ados egon edo ez Minskeko akordioekin. Minskeko akordioak esan bezala krisi intra-ukrainiarra honi 2022an bukaera eman altzioten aukera bakarra. Baina, karo, Mendebaldeak esaten badu ez, gu ez gaude honekin ados, barduan, edo Ukraineko gobernua babestuko dugu, eta gainera eskalada bat egonda, nik ez dakit plan horiek, Donbaseko inteligentzia sekretuek argitaratuzten plan horiek egia dienek edo propaganda hutsa dienek, baina egia da eskalada bat egon zela, eta egia da aldi berean Mendebaldeak izan zula, Minskeko akordioen bitartekaritza formatua ez dela egokia eta gainera Ukraineko gobernuari babes eman ziotela. Eta gainera hirugarren aldean beste gauzat irratatu zen. Eta zen, eta hemen dago alde bat, hemen dago metafora oso zuzen bat. Eta da, Scholz Alemaneko lehen ministro eta Putinin arteko bilkuraren ostean, gerra hasi aurretik. Soltzek, Putinek ez zuen, baina Mendebaldeak puskatu zuen nazioarteko legedia 1989an Jugoslavia bombatu zuenean, Kosoboko gerra zela eta soltzek ez zuen, baina Kosobon genozidio bat zegoen martxan. Eta Putinek ez zuen, eske, Donbasen genozidio bat ere bai baitago martxan. Eta soltzek parre egin zuen. Parren fo, fa, zez dies duzuk. Nik uste dut Scholzek etzula ondo irakurri Putinek lerro artean esan ziona da. Zuek gai bazeate edozein konfliktori genozidio deitzeko, oda demagun, zuen bien artean borroka bat badago, eta ni borroka hori konpontzeko gai banez pistola dutea eta bietako bat hiltzeko, orduan, ni zuekin borrokatzen banez, beste bate gai bat da pistolatea eta ni hiltzeko. Hau da, zuek gai bazeate genozidio deitzeko edozein gatazka eta genozidio horren txaken esku hartzeko estatu subirano baten dago, ka, mina behatzen dala eta metzen irratu zen bezala, gu ere gai izan gaitezke edoz gauzai genozidio deitu eta esku hartzeko Ukraina beste estatu baten aurka, adibidez Ukrainen aurka Donbasen genozidioa egiten ari delako. Zein da diferentzia? Bueno, hemen mila betzion da lagoita medetzian, ja bagaude heltzen itzaldian puntuik importantenea. Mila betzion da lagoita medetzian eta bimila eta hogeita bien artean, badaude antzekotasun batzuk. Hau da, bi parten artean, bi estatuek esku hartzen dute, beste estatu baten aurka, hirugarren lurralde baten independentzia bermatzeko. NATOk, Serbian aurka, Kosoboen independentzia bermatzeko, eta Errusiak Ukrainaren aurka, Donbasen independentzia bermatzeko. Errusiak, portzerto, 2022 arte, sekulatzula izan Donbasen independentzia agendan, baizik eta Minskeko itunak ziala bedezea. Vale, baina, 2022 aurrea, de hecho,
Putinek esaten du. Ez, nire zea da, nire helburua da Donbasen independentzia bermatzia operazioa anuntzatzen duenean. Bueno, bien. Bigarren antzekotasuna da, herrialde independizagai horietan gehiengoa alde zegoela. Donbasen 2014ko erreferendumean emaitzak herri ezian. Kosovon albaniarrek ez zuten erreferendum bat egin. Baina bueno, esan dezakegu gehiengoa alde zegoela. Niri min egiten ditu onartziak, eh? Zenitza Kosovo Serbia da betiko, baina bueno, baina onartu beharra dakat. Onartu beharra dakat. Eta hirugarrena. Hirugarrena da bi herrialdeek hartzen dutela motibo bezala genozidioa edo gertatu daitekeen genozidioa. De hecho, Kosovon mendebaldeko potentziek ez dutela. Eske genozidioa dago martxan, genozidioa. Gasiasatzen. Bueno, ez dago genozidioa martxan, baino ez da genozidioa gertatzen ari, baino badaude genozidioako planak eta horratik bombardatu zuten Belgrado, Tanis eta Subotica eta ez da izen bat herri. Eta Putinek berri nahi du, ez Donbasen genozidioa dago, eta genozidio hori desaktibatzeko, hau da, Ukraina armada desaktibatzeko, nik operazio hori bultzatzen dut. Horik dira Putinek egun eta NATOk duela 20 urte, 20 urte, eman zituzten arrazoien arteko antzekotasunak. Badaude ezberdintasunak baita ere. Badaude ezberdintasunak baita ere. Eta hau importantea da, gerra zertan datzan kontuatu gaitezen. Ezberdintasunak dira lehenbizi. NATOren bombaketa gertatu zen Kosovon deseskalada zegonian. Kosovon 1989an ez zegoen gatazka gogortzeko adierazpenik. Eta hau Olaf Scholzek badaki, ze hau esaten du alemaniar inteligentziak Kosovon zituen alemaniar inteligentziaren agenten informek zioten. De hecho, gatazka ez zegoela nahiko baretua zegoela NATOk bombatu zuenean. Donbasen, Ukrainak gatazka gogortu indu 2022ko otsailetan. Hori bata, bigarrenik ez dago populazio exodorik ez zegoen Kosovon 1989an NATOk bombakatu zutenean. Egon zan populazio exodoan, baina bombaketan ostean, bai, serbiarrek mendeku hartu zuten, albaniar zibilen kontra, eta jazizian botatzen NATO zen, bai, eta gaizki dago, gaizki dago. Nik ez dut hori babestuko. Baina Donbasen exodoa gertatu izan da Putinek esku hartu artean. 2 milioi Donbastar daude Errusian bizitzen gaur egun. 2 milioi. Eta honek ez du esan nahi Ukrainiar justifikatzen duenekoen Ukrainiarka izki pasatzea, ez. Nire nago esaten Ukrainiarka izki pasatu behar duten, baina ez nahi dut. Eraso bat gertatu zenean ez zegoen exodoa. Beste eraso bat gertatu zenean exodoa bat zegoen. Hirugarrena. Donbasen hilketa gehienak bai gertatu zen dira estatuak gerrilarien kontra, hau da, Donbasko gerrilarien edo gerrilarien aldeko zibien kontrako hilketak izan dira. 14.000 hildako gertatu izan dira. Kosovon ez zegoen argi NATO bombatu sartu horretik, serbiarrek Albania gerrilari gehiago edo Albania gerrilariek serbiar polizia gehiago hil zutenik. Hirugarren ezberdintasuna. Laugarrena, momentuz Errusia estabil bombakatzen edo bere helburu nagusia ez da Ukrainako instituzio zibila bombakatzen. Bai, bombakatu ditu. Bai. Baina ez dago hirietan sartzen ari, osea, momentuz fazilidade militarren kontra ari da eta ez fazilidade zibilen kontra. Konpatzen badugu 1989an gertatu zenekin, non NATOk suntxitu zituen Serbiar ospital gehiago tanke baino, osea, ez da egun paizio putu egia. Ez da, ez, Putinek esan du hau da bestia eta bestia. Bueno, lauta metzean esaten zen, serbiarrak desinfektatu gertziala, baina hori esaten zuten NATOko buruek. Eta esaten zuten, Bidenek esaten zuen lauta metzean, ze Serbian berda okupazio alemaniar, japoniar estiloko okupazio bat. Osea, ez da puntudik, egun paizio puntudik. Eta bosgarren
bosgarren zea, bosgarren ezberdintasuna handie. Bosgarren ezberdintasuna handie da, bueno, Minskeko akordioak egon dira 7 urtetan mai gainean, Ukrainiko presidentean mai gainean. De hecho, Zelenski 2019an bozkatu zutenean, Ukrainiar herriak bozkatu zuen Minskeko akordioak martxan jartzeko, eta Zelenskin programan hori zegoen Minskeko akordioan parte politikoa martxan jartzeko. Milosevicek 1989an ez zituen Minskeko akordioak mai gainean. Milosevic eskaini zitzaiona Rambouilleteko, Frantzeko Rambouillet gazteluan, izan zen, zuk kendu tropa guztiak Kosobotik berehala, eta utzi Jugoslavia osoan NATOko tropak sartzen. Jugoslavia osoan, hau da, NATOko tankeak sartzen Belgradeko Avenida Nagusian edo Novi Saden edo Mitrovitzan berdintzait non. Osea, asko ere mingarriagoa zen. Bueno, hau esan da, badaude ezberdintasunak eta badaude antzekotasunak. Ados. Badago ezberdintasun beste ezberdintasun handi bat. Eta da, nolabait, NATO 1989an bombakatu zuela Jugoslavia edapen ziklo batetan, eta Errusiak bombakatu dula Ukrainaz, bombaketa bat da, eta jendea gaizki pasatzen ari da. Osea, nik ez dut hemen odola, nik ez dugu eskatuko, nik behintzat ez dut eskatuko. Inbazio bat da, eta jendea gaizki pasatzen ari da. Errusiak bombakatzen dula Ukraina, Errusiantzat nolait presio handi batetan dagoenean. Hala ere. Zertan bukatuko da hau? Bueno, momentuz, ematen du Errusiak guda objektiboak lortu dituela edo lortzen ari dela. Kiev isolatu du, Donbas gehiena liberatu du, Ukraineko hegoaldea ere okupatu du, baina hemen arazo bat dakar Errusiak, eta da, norekin ingo du pakia. Ze pakia egiteko, edo zure helburuko nartzeko, edo zure garaipen horretzeko lagun bat berratzen, baina beste aldian. Oda, biren arteko harremana, biren artean egiten da, ezin du batek beste, hau da, hemen, eta hau da, NATOk esan zuen, guk ez dugu tropak bidaleko Ukrainera, baina armak bidaltzen dira eta inteligentzia bidaltzen nahi da, hau da, ez alda bidatzen ari Errusia, Ukrainen enpantanatzea, hau da, Afganistan berri bat edo Vietnam berri bat bidatzen ari, bueno, ikusiko dugu Vietnam berri bat edo Afganistan berri bat erratzen ari den, esan dizueten nien ez zela futu delago oso ona. Baina, bueno, ematen du hori dela NATOen helburua. NATOen helburua lehen zan, Ukraina erabiltzea Errusia Europakin batez egiteko. Eta bigarrena ematen du dela gerra luzatzea. Zeretik, gerra luzatzen den artean, zigor gehienek indarrean jarrituko dutelako, eta Europa eta Rusia ekonomikoki aldendu ingo dialako, eta Europa eta Txina baita ere. Eta bigarrenek, Errusiak bere irudia galdu ingo dulako. Errusiak bere irudia galdu du bi gauzetan, alde batetik. Errusiak sortu duen bere buruko iruditeria ez gu ez gara potentzia, agresibo bat, gu sortzen ari gara, mundu multipolar bat adostasunean oinarritutakoa, hori horren sinies garretu zuena kolokan utzi du, ze, bueno, inbaditu du herrialde soberano bat, nahiz eta oso eskuindarra izan, nahiz eta oso disgustoko izango dira. Guretzat oso disgustoko izango da, bale. Baina herrialde soberano bat da eta inbaditu du. Eta gainea, sufrimendua, halako ekintzak sufrimendua sortzen dute, ez dugu sartuko. Ez dugu eskutatu, hori bata. Eta bigarrenik, zenbat eta gerra gehiago iraun, horri garri dezake, ziurren iraupenak, Errusiar enpresariek sufritzea eta Putini presio jartzea. Errusiar soldaduak hiltzea eta orduan Errusiar gurasoak, aitak eta amak, urdu jartzea. Eta igurrenik, Ukrainiar zibilak hiltzea. Eta hori Errusia saiatu izan da orain arte ekiditzen. Eta hori egia da, edozein observadorek izango dizue, Errusia ez dela sartu bere potentzia ofentsibo osoakin Ukrainan. Eta nik ez dut esaten Errusiak ondo egin du nik ontan.
Claro, orduan hor bilatzen da enpantanazio bat gerrana. Ze konponbide du Errusiak. Ez badu topatzen nor pakeingo dion nor. Edo inor. Bueno, hor Errusiak badu asunto lodi bat. Ze claro, Errusiak pakea egiteko claro, ze sozio daka. Zelenski edo ibirtu dute. Bigarrenik, Putin sartu zanean zean, esan zun, biru zazen zitun, ezke Ukrania Leninek sortu zun, bueno, egia esan daitekena, baina kado, Leninek sortu arren, eta saldu dizu, eta nola Leninek batu zituen eskualde batzuk errusera, baina bueno, laro behi urte ostean, esateaz, ezke zuek etzate Ukrainiarek errusarri zan bertzinaten, oso gorra da. Eta gero beste alde batetik esaten du. Ezki guretzat Ukraina ez da beste errealde bat, bezik eta gure bihotzeko, nola esan zuen? Guretzat Ukraina gure bihotzetiko oso gertu dago zerbait. Karo, esaten baduzu, Ukraina dela zure nazioaren parte, eta gero esaten zuen, ezki gu Ukraina inbaditzen dugu desnazifikatzeko, bale. Baina desnazifikatzean alternatiba bakarra eskaintzen duzuenan ez gure parte izan bertzate, baina nire etzaiti dutzen diskursoik inteligentena Putin aldetik. Etzaiti dutzen, eta barretu esatia. Bueno, hemen beste gauzat irratatzen da, eta hemen guri, eta nik uste dut hemen ideologi batasun bat, bueno, batasun minimo bat dagoela, hemen norbaitik galtzatuko duzko eta esaten dugu du, ez nahi zuen osegoan, ez, bueno, bale. Bueno, bat esun minimoa eta hemen beste hau zartatzea eta niri jartzen dit pixkat zalantzan, eta da. Guk materialismo dialektikoa defendatzen badugu analisi metodo bezala. Jakin badakigu fenomenoak ez direla zer soilik, baizik eta direla zer aldaketa etengabekuan eta aldaketa zerbait, osea, dela zer zerbaitekin harremanean eta zerbait horrek zer hori aldatzen dula. Bien. Claro. Niko hain arte defendatu izan dut Errusia potentzia ez agresibo, bueno, sozialista bezala, baina bai potentzia agresibo bezala. Claro. Pentsa dezakegu Errusiak arrazoia duela Ukraina desnazifikatu eta desmilitarizatzeko orduan. Bai, pentsa genezake. Baina, honek ez aldu eramango Errusiaren NATO otanifikaziora edo NATOfikaziora hau da. Karo, onartzen badiogu Errusiari unilateralki beste herrialde batetan eskuzartzea, ze diferentzia dago NATOk esaten duenean herrialde isa demokratizatu behar dena. NATOk bombardatu zuen Jugoslavia, bombardatu zuen Irak eta bombardatu zuen Libia esan ez. Eta Sirian, bueno, ez du bombakatu NATO bezala, baina, bueno, bai. Esan ez, herrialdeek demokratizatu behar zela eta demokrazia itxi behar zela herrialde ontara. Karo, Errusiak ez du demokratizazioa, baina ez du desnazifikazioa. Bueno, ikusiko dugu desnazifikazioa ez gain, egia da Donbasekiko, bueno, genozidioa ez, baina eraso bortitz bat zegoela, egia da baita ere Ukrainian plan bat zegoela NATOren arma taktikoa jartzeko, Zelenskik esan zuen Munitzeko, esan zuen, otsaien amasien, Zelenskik esan zuen, Munitzeko goibilkura batetan, Ukrainiak nahi ditu arma nuklearrik izan. Bueno, egia da. Baina ikusi beharko dugu halako ekintza unilateralak salbuespen izango tedian edo Errusiaren natifikazio orokor batetara eramango duten. Ekintzak ez ditugu soilik aztertu behar bere hortan, baizik eta bere horrek eraman ditzazken aldaketetan. Hori alde batetik. Bigarren puntutik esan behar dugu. Gu internazionalista bagara, eta uste dut internazionalista gehala hemen, denok. Claro, nahiz eta ados egon Donbaseko independentziakin onartu bertzaio Ukraina herriari, hemen bertzaio irtera bat. Ni lagun Donbastarrak, eta zautzen ditut asko, oso pozik daude Errusien operazioenekin, oso pozik.
Segundentzat, sufrikaio bukatu da. Claro, baina beste batzuntzat hasi da sufrikaioa. Hori ere, kontutan izan behar dugu. Bueno, ze puntutaino guk pentsatu de genezake... Eta zango dut. Aberren batzen ban. Ordena berri honetan, ordena multipolar honetan, edo Donbass independentzian edo, herri bat izan daitekela zigortua nor delako. Hau da. Bueno, zer jarratzen damen jokoan? Bueno, Errusiaren interes estatal legitimoak daude, egia da. Eta egia da, Errusiak kezka handiak dituela eta ezin duela permititu NATO bere mugetan egotia. Vale, egia da, baita ere, egia dira mundu mailako interesak. Hau da, behar dugula mundu multipolar bat eta ez unipolar bat. Baino, bigarrena, hau da, lehenaren interesak, hau da, Errusiaren interes nazionalak, legitimoa dianak, ze puntutaino gaiendu daitezke balore unibertsalaren gainetik. Hau da, Errusiak bere interes propioak, legitimoa dianak, mugatik araino jamatea eta beste herri batzuk zigortzea soilik interes legitimoak babestea erren. Hau da, nik uste dut, eta hon iritzia da, Ukraina herriari, Donbass eta Lugansken independentzia, nintzat fuera kuestion dago, bai, independentzik izan behar dira. Baina, gainontzeko Ukrainari, eman bertzaiola irtera bat, eta ez gait, ezin degula soilik zigortzea, edo herri zigortu, edo herri proskribitu bezala tratatu. Eta, bueno, ba, ez dakit zerrarritu dizuetan, marritu gutxi, baina, bueno, nire ikasle batek esan zuen, klasetan zalantzekin sartzen zea, eta irakasle baten lana dela zalantzak areagotzea. Bueno, ba, espero dut zalantzak areagotu izan da.